Askoiteako Power irukotea da Deus Ez taldea. Rock alternatiboa jotzen dute euskarazko letrekin. Euren estudioko lehen disko luzeko abestiak taularatu zituzten Amurriok lehiaketaren bigarren final aurrekoan. Asko. Bueno, placer bat hemen egotea. Batez ere Bertigo eta Musaineko lagunekin. Kriston kontzertuak. Oso ondo, oso ondo. Vosotros sí que sabéis tocar, la hostia. La afición. Bueno, Deus Ez gara, Ibartik, Azkoitzetik. Yeah!
Berri txegu hemen, eh? Uf. Maior! Badoa. Barrutik. Yeah.
Bueno, esan debe muntzainekuek, balada bat jo behar zebela. Balada, bai. Horengoa bai balada, ikuseko ez dute. Un bajón. Oh!
Bueno, si habéis sobrevivido a la balada, ya está. Yeah.
zearen zarmait horrezina. Moving down.
Falso final. Hay que afinar de vez en cuando porque...
Beno, gu bagoaz. Placer bat, eskerrik asko, Burubio, Asier Egoitz, mengo jende guztiei. Venga, azkena. Aupa Iruña, aupa Durango, aupa Murrio, aupa denok. Zer zen
Yeah.